Kaixo guztioi, gaurkoan ere elkarrizketaren tarteari leihoa irekiko diogu hemen Hamaika Telebistan eta gaurkoan horretarako EH Bilduko legebiltzarkide Julen Arzuaga daukagu gurekin. Arratsaldeon, Julen. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, lehenik eta behin, aktualidadeak agintzen duenez, atzo goizeko lehen orduan ezagutu genuen Jonan Fernandezek egindako proposamen berria, espetxe politikari zuzenean eragiten diona pandemiaren testu inguruan. EH Bilduk dagoeneko atzo aurreneko erreakzio publikoa partekatu zuen, berandu datorrela esanez, zergatik dator berandu? Bueno, guk ikusten dugu Jonan Fernandezen kudeaketan eta oroar lehendakaritzatik bake bizikidetza kontu guzti honetan egin duten lanketan beti lehenetsi dute memoria, biktima, erreparazioa edo nolabait errelatoa, ez? Eta hortan indar handia jarri dute, baita komunikatiboa ere, baina oso gutxi egin dute presoen egoera aldatzearen alde, eta hortan ere komunikatiboki oso lan gutxi ere egin dute, eta guk askotan eskatu diegu, gitxienez, gizartearen gehiengo batek duen premia horreri, indarrez erantzutea ere gobernutik, ez? Horregatik esaten dugu berandu datorrela, horregatik esaten dugu zegoen lehendik askoz gehiago egiterik, baina rato guztiz ere ongi etorri ematen diogu, esaten dudan moduan gizartearen premia eta eskaera horri gehitzea gobernuaren iniziatiba, pentsatzen dugu indartzen duela, palanka gehiago egin eta Madrid mugidu dadin lagungarria izango dela. Bai, zentzu horretan, pandemiak gure bizitzak hankaz gora jarri ditu eta egoera eta bereziki arriskua biderkatu egiten da espetxea bezalako eremu batean, berez infekzio eta gaixotasun gune den espetxe barruan, ez? Zentzu horretan, zein da Euskal Autonomia Erkidegoko espetxeetako egoera eta zein da sakabanaturik eta urrunduta dauden Euskal presoen egoera? Bueno, lehenik eta behin esan beharko zen, komentatzen duzun moduan, pandemiarako foko oso arriskutsua dela gartzela, zirkunstantzia bereziak dituelako, bai ikuspegi higieniko batetik, jendea metatuta, pilatuta, hazinatua egoten da gartzeletan, oso erraza da zabaltzea kontagioa, horrela gertatu izan da, horregatik nazioarteko hainbat organismo izen handikoek, nazio batuetakoak, munduko osasun erakundeak eta esan du neurri alternatiboak hartu behar direla gartzeletan. Europako hainbat herrialdeetan askatzeak eman dira, Frantziak askatu ditu, arindu du presoen kopurua gartzeletan, eta eskatzen genuena zen antzeko zerbait egitea Espainiako gartzeletan ere. Hori manifestu bat lortu genuen Madrilgo instituzioetan dauden talde parlamentarioen artean 9 talde batu ziren manifestu horretara, eta eskatzen genituen hasien neurri alternatiboak. Eta neurri alternatiboien artean kaleratzeak egoten ziren, baina baita ere oraingo fase honetan, pandemiaren fase honetan, hurbilketak ematea jatorriko eta euren presoen inguru sozial eta familiarretara hurbiltzea familiarekiko nolabait harremanetan mantendu ahal izateko, eta aldan neurrietan baita ere askatze prozesuak eman daitezen. Azken finean, populazio osoan, orain arte itxialdi egoeratan egon garen egoera berdinetan egon daitezen, edo orain fasearen araberako neurri berdinetan preso horiek egon daitezen, ez? Ematen du gobernua batzen dela baita ere aldarrikapen horretara, eta orain ikusi behar da hori nola gestionatu eta benetan ze urratsak ematen diren zerbait praktiko gertatu dadin.
Baiz, muturreko egoerek hor diraute, hasteko eta behin urrunketa, gaixo den presoen egoera, adinekoena, kondena luzeen edo graduak ez progresatzearen egoera, eta horri erantsi behar zaio, bisitarik gabe egotea, eta testuinguru horretan, albiste kezkagarriak iritsi zizkigu, besteak beste, Julen Atxurra, Lekeitioko presoak pairatutako garun isuriaren ondorioz, besteak beste. Bai, hala da, badaude 3 elemento nik uste dut, nolabait mendekuzko gartzela politika bat marrazten dutenak, bata da sakabanaketa, beste bat da gaixotasuna, eta beste bat da kondena oso luzeak, ez? Eta Julen Atxurraren kasuan, horiek ematen ziren, baldintza horiek, gaixotasun bat ez, baizik eta eman dion buru atake hori, 24 urte gartzelan egonik, kontutan hartu behar da 65 urtetako preso asko daude gaur egun ere gartzeletan, eta familiaren gandik urruntzeak eta osasun zerbitzuen gandik urrun egoteak, horrelako gertakari latzak laguntzen dute gertatzen, ez? Orduan esaten dan moduan, Julen Atxurraren egoera oso kezkagarria, familiarrak joan ahal izan ziren berarekin Andaluziara egotera, ematen du ospitaletik berriro gartzelara bueltatu dela eta hobeto dagoela, baina beste arazo bat lotuta da familiaren gandik urrunketa horrek bai detektatzeko eta zaintzarako dana zailtzen duela, ez? Eta hori da zerbait gainera preso guztien, familiar guztien gana zabaltzen dana. Faseen arabera ezin da probintziez gaindiko mugimenduak egin, familiarrak ezin dute bizitak gauzatu, zabaldu dira lokutorioetarako bizitak neurri zorrotzekin eta horretarako osasun baldintza guztiak beteta, baina familiarrak ezin dira mugitu, ezin dira euren probintzietatik atara. Orduan hori nola edo hala konpondu behar da. Gestioak egiten ari gara, gure esku dagoen dana egiten ari gara hori ahalik eta azkarren nolabait mugi arazteko, baldintza horiek altzatzeko, salbokonduktu bat eduki ditzaten familiarrak bizitak egin ahal izateko, eta esan behar dut baita ere Bilduren partetik hauek zailtasunak ikusita, presoen ganak hurbiltzeko esfortzu bat egiten ari garela, hautetxiok eta Bilduko arduradunok gutunak idatzi dizkiegu presoei, jakiteko zein den euren egoera eta hurbiltzeko pixka gerturatzeko euren egoera honetara, nolabait salbuespen politikari gehitzen zaiolako osasun salbuespen hau, eta orduan pentsatzen genuen hurbiltzeko ariketa hau egin behar genuela, gure udal hautetzi eta arduradunak alkateak hurbildu dira zenideen gana, jakiteko zein egoeraten daude, eta baita ere eskatu ditugu bizitak egitea, aurrez aurreko edo lokutorio bidezko bizitak egin artea preso guztiekin, nahi duten presoekin, Bilduko hautetxiak ere bidaiatuko dugu, hurbilduko gara eta saiatuko gara sufritzen duten inkomunikazio egoera hau gure esku dagoen dana behintzat egiten, arindu edo nolabait altzatu dadin. Hori 3. fasean litzateke, ez, Julen? Mugikortasunari dagokionean murrizpen batzuk altzatzen direnean preso ia guztiak urrunduta daudelako. Oda, 2-3 asteren buruan, ez? Guk hautetziak garen heinean eta herritarren ordezkariak garen heinean, gure lana bada ere gure hautesleak presoak barne
bizitatzea, orduan gu pentsatzen dugu ez genuela arazorik eukiko mugikortasun arazo horiek familiarrek daukatenak guk kongresuko kideak, senatuko kideak, EAE Nafar parlamentariok mugimendu horiek egin alizateko, orduan saiatuko gara datozen egunetan albada bintzat gartzelenetara hurbiltzen, esaten dudan moduan gaur egun komunikazio murrizketa horiek alden neurrian arintzeko. Bai, Julen Atxurraren egoera kezkagarria aipatu dugu, eta kezkagarria baita Patxi Ruizena. Bai, hala da, gose greban jarraitzen du, gartzelako enfermerian dago gaur egun, bueltatu da ospitaletik, oso larri dago bera, oso larria gertakaria sufritu zuen erasoa funtzionarioen partetik, eta, hortan, Etxe Bildu kezka adierazi du, hurbildu nahi da, Bel Pozueta diputatu naparra eskatu du berarekin egon alizatea, gartzelak ematen du hori baimena ere aztertzen ari dela, eta Patxi Ruizek nahi badu, behintzat, gu beraren gana hurbiltzeko ahalegin hori ere egingo dugu, jakiteko zein den egoera lehengo eskutik jakingo duzun moduan, eta publikoa da, Patxi Ruizek ezeztatu du EH Bilduren edo sorturen laguntza, horrela formulatu du bera, hori errespetatzen dugu, baina lata guztiz ere, kezka daukagunez, gure esku dagoena egingo dugu bere egoera konpondu alizateko. Bai, Patxi Ruizen egoera salatzeko, hainbat margoketa saldu dira, Batxokietan, Idoia Mendiaren etxean, Casa del Pueblo batzutan, Alde Zaharreko herriko tabernan, eta zentzu horretan EH Bilduk publikoki bere ekimen hauek errefusatu dituen arren, azken egunotan bereziki EAJ eta Jaurlaritzako bozeramaileen partetik presioa ezker abertzalearen gain jarri da, eta nolabait egoera hau ezker abertzaleari presioa egiteko erabiltzen ari dira ere. Egoera da pizka bat kafkianoa, porque esaten dudan moduan alde batetik Patxi Ruizek berak eta Patxi Ruizen alde egiten duen mugimenduak distantziak hartu ditu EH Bildu eta sorturekiko, margoketak ere egin dira herriko tabernetan, eta beste alde batetik ere, nolabait, kanpaina mediatiko propagandistiko bat egin da, nolabait guri leporatzeko pintada edo kasu batzuetan erasoak ere egon dira, hoien aitatasuna, ez? Orduan, esan behar dudana bi aldetara da, efectivamente horrelako pintadek eragiten dutena da, bombo mediatiko guztia, erretxazo terminoetan ez, baizik eta kondena terminoetan, orduan, pentsatu behar da, ia momentu honetan presoek horrelako erantzunak merezi duten, edo jende gehiago batzea presoen aldeko burruka honetara, presoen eskubideen aldeko iniziatiba herritar ahalik eta zabalen batzeko ia lagungarriak diren horrelako gertakizunak, eta beste aldera ere esango genukena da, guk hau ez ditugu lainolaz ere babesten, saiatu gara adostasun batera heltzen, baina beste askotan gertatzen da moduan, hemen ez da saiatzen adostasun batera heltzen, ez da borondaterik gainontzeko alderdien partetik adostasun batera heltzen, baizik eta hitz zehatz batzuk onartu ditzagun montaje guzti bat egin izan da. Eurek badakite ze eskrupulu daukagun, edo hitz batzuekiko ze jarrera badaukagu, zegoen aukera hau argudiatzeko beste termino batzuetan, baina ez dutena izan, baizik eta nahi izan dutena izan da gure kontrako lerro oso bat zabaltzea, leporatzeko guk
irmotasun nahikorik ez dugula adierazten gertakari edo ekintza hauen aurrean. Nik uste dut oso argi izan garela, horrelako gaur egun lekuz kanpo daude, arbuiatzen ditugu, eta espero dezagun pasatzean nolabait episodio zehatz honetatik benetan presoen aldeko dinamika potente batera horrelako gertakizunak inoiz berriro ere gertatu behar ez izateko presoen afera konponbide terminoetan jartzen dugulako. Bai, hori bera galdetu behar nizun, izan ere guzti honek beste behin ere erakusten duelako, zenolako garrantzia duen espetxe politikaren aldaketak eta konponbideak edo soluzioak konponbide klabetan kokatzea, modu integralean ulertzea. Bai, porque asko esaten dute iraganeko gertakizunen aurrean gaudela, nik uste dute zerbait iraganekoa bada, da gaur egungo mendekuzko politika penitentziarioa, salbuespeneko politika penitentziarioa, eta nik uste dut indarra inberko zela hori beste termino batzuetan gertatu dadin, eta aldarazteko, eraldaketa sakon bat behar da politika penitentziarioan, eta esaten dudan moduan, hortan indarrak batu behar badira, indarrak batzeko iniziatibak ere asmatu beharko ditugu, eta indarratze horretan beti egongo da EH Bildu, eta beti bere esku dagoen dana egingo du, ahalik eta azkarren politika penitentziario hau bertan bera usteko, eta presoen aferari bai Euskal Herriatzeko eta etxeratzeko konponbide oso baten baitan gertatu dadin. Bai, iraganeko kontuak aipatu ditugu, edo iraganeko elementuak, eta horiek aipatuta estatuko segurtasun indarrak izango ditugu izpide, izan ere egunotan, beste sare sozialetan, pandemiaren baitan, estatuko segurtasun indarrek berariaz presentzia handia daukate Hego Euskal Herrian, baina pandemiaren baitan EAen izan duten presentziaren inguruko datuak eskaini dituzu. Bai, hala da. Azkenengo 15 urteetan gutxitze bat eman da eta Polizia Nazionalaren presentzian Euskal Herrian, Hego Euskal Herrian, detektatu genituen adibidez, karretera kontrolen gutxipen bat, eta oraingo honetan efektiboak kidegoak jaisten ari ziren. Azkenengo 15 urteetan 17% jaitsi da eta Polizia Nazionalaren presentzia egoalden. Eta, baloratzen nuen hori tendentzia ona dala, baina oraindik norbaitek azaldu beharko digu zertarako dauzkagun 5.500 uste dut Guardia Zibil eta Polizia Nazional herri honetan, azken finean, segurtasun eskumen oso gutxi dauzkatenean, eta hori ikusi da pandemian, eurek nik esango nuke, ezer ez dut egin hemen Hego Euskal Herrian, baina azkenengo dara bera, esaten digute, inkremento batea egon dela kidego hoiena, eta 191 Guardia Zibil eta Polizia Nazional gehiago egon direla azkenengo 4 hilabete hauetan egoaldean. Orduan, tendentzia bat benuntzana kontzat hartzen genuena, ez dugu lertzen zergatik azkenengo 2 hilabete hauetan berriro ere repunte bat eduki du, hitza erabili alba da, eta Guardia Zibil eta Polizia Nazional gehiago etorri dira zertara, zen izan da euren papera, akantonatuak egon direnean, omenaldi mingarriak nolait jasotzera etorri dira ertzaintza eta udaltzaingo deskontrolatu batzuen partetik, ikusi izan ditugu ekimen batzuetan intxaurrondoren aurrean adibidez, eta orduan esaten dut nik, edo nik badaukat horre pixka susmoa, ez diela etorri lan egitera pandemiaren kontra borrokatzera, eurek erabili duten terminologiketa, errelato politiko bat egitera, berrestera hauek oraindik okupatutako polizialki okupatutako territorio lurraldeak direla, eta sok egoeran egon garen ez herritarrak, aprobetxatu dute, berriro, 191
agente kolatzeko, ez? Zertara etorri diren, eta batez ere geratzera etorri diren, bai estatu dugu, eta hori informazio guztia Jon Iñarrituk kongresuan lortutako datuena izan da, hurrengo urratsa izango da jakitea zertara etorri diren, zein izan den bere papera, eta batez ere, jarraituko dan benuntzko tendentzia horrekin, edo berriro ere gora egingo duen Guardia Zibila eta Polizia Nazionala presentzia herri honetan. Guardia Zibila aipatuta, Pérez de los Cobos koronela, kargutik kentzea erabaki du Grande Marlaska epaileak, eta pertsonaiaren dimensioa ulertzeko, batetik aipatu behar da, Kepa Urra torturatzeagatik ikertua izan zela, eta Katalunian urriaren bateko erreferenduma erreprimitzeko operatiboaren buru izan zela, eta orain, Espainiako gobernuaren kontrako txosten horren bultzatzaileetako bat izan dela, martxoaren 8ko mobilizazioak izpide izanik. Kate oso bat erakusle eta nolabait barne estatuaren figura ezinbesteko bat. Bai, klasiko bat, hau torturatzailea. Irudi horiek orain ematen ari zaretena, bertan egon nintzen auzitegi gorenean, azalpenak eman zituenean urriak lehengoko mobilizazioen inguruan, eta niri guztiz jasan ezina egin zitzaidan, horrelako torturatzaile, horrelako estatuko estolderietako personaje batek, horrelako nolabait mintzaldi tekniko perizialak ematea auzitegi baten aurrean, ez? Lehenik eta behin, Espainiar gobernuak Marlaska buru, ez badago konnibentzia bat torturatzaile eta tortura nolabait babesten dutenen artean, hori frogatzeko lehenago eta sartu bezain pronto horrelako jendiajeak fulminatu, laminatu behar zituen, depurazio bat egin behar zuen euren gorputz polizialetan horrelako torturatzaileak eta horrelako ejekutatzaileak bertan bera utzita, eta bestela gertatzen dana, eure jarraitzen dutela estolderietako lan egiten, eta orain honetan txosten hau egin du, edo berak bultzatu du, pandemia kudeaketaren ingurukoa, ez? Bigarren balorazio egin nahi dudana, eta da, hemen herri honetan orain lofer deitzen den termino bat erabiltzen da, ez? Eta da, nolabait, politikaren bitartez lortu ezin dena, epaitegietatik edo polizia judizialaren lanetik nolabait lortu ahal izatea, ez? Eta hori guk sufritu dugu, ez? Eta ikusi izan da, zen izan den eraso judiziala Euskal Herriko mugimendu independentistaren kontra, guk deitu dugu excepción antiterrorista, lawfare deitzen da oraingo terminoetan, ez? Baina katalanek ere sufritu dute, eta orain bitxia bada ere Espainiar gobernua Marlaska buru, montaje polizial honen biktima bada. Pertsonaje hau zesatu du, nik uste dute berandu, eta nik uste dut hauek izirela motiboak, beste motibo larriagoak eta argiagoak zeuzkan Marlaskak holako personaje bat zesatzeko eta paretik kentzeko, orain nolabait sufritzen ari da bere botika, bere medizina nolabait probatzen ari da Marlaskak bera, eta hau da, Guardia Zibila eta Polizia Nazionalean akantonatuta daukaten jendiajearen perfila. Guk gure azalean hau sufritu dugu, eta ematen du gobernua, Espainiar gobernuak ere dosi txiki batean behintzat hau probatzen ari dela ere. Bai, gainera, modu oso gardenean azaltzen du, hainbat urteetan zehar, bereziki Euskal Herrian, eta azken urteetan Katalunian, eraiki eta idatzi diren txosten eta ikerketa polizial batzuen konsistentzia falta. Guk eduki dugun esperientzia
epaiketa politikoetan oso argi geratu da zein izan den polizien papera, nolabait, perito moduan agertu direnean, ez? Perito bat suposatzen da guztiz inpartziala, guztiz independentea izan behar dela, ekartzen du gai teknikoki kontrolatzen duen gai bat, eta ikusten genuen 18 eta ondorengo epaiketa politiko sorta luze horretan ikusi ahal izan dugu Guardia Zibila eta Poliziaren sasi perito horiek zenolako txostenak ekartzen zituzten, ze akatsak zeuzkaten eta ze rigore eta ze zorroztasun gutxi zeukaten, beti lan objektibo bat agertu ordez, errelato bat edo estatuari interesatzen zitzaion tesia sustengatzera etortzen zirela beti, ez? Orduan, hau gertatu da baitaren pandemiaren inguruan gobernu zentralaren kudeaketa nolabait kolokan jartzeko, txandalako, eskumako alderdiek mahai gainean ipini dutena, behar zuten txosten bat Guardia Zibilak egindakoa, eta oraingo honetan nik esango nuke, guk eduki izan dugun esperientziarekin konparatuta, askoz rigurosoagoa izan dela hau txostena, baina frogatu da Guardia Zibila eta Polizia Nazionala, perito gisa agertzen direnean, nolakoa diren, zer rigor gutxi daukaten, eta oraingo honetan esaten dudan moduan, gobernu zentrala bera da honena sufritu duena, ez? Bai, bukatzaldera, ezinbestean aipatu behar, iraganden astean, lan erreformaren derogazioaren inguruan, EH Bilduk, Unidas Podemosek eta Alderdi Sozialistak lortutako akordioa, eta horrekin batera bere baitako puntuak, beste beste udalen finantzamenduarena, nolabait esatearren, eta honek bai Madrilen, bai Euskal Herrian izan dezaken itzala. Nik uste dut oso importantea dela, edukia bera, ez? Egia da, zalaparta handia montatu da forma ikuspegi batetik, zergatik eztabaida horretan, zergatik 3 alderdien artean, ia PNV bakidu olako jeloskor atake bat eman dio, eta oso termino txarretan baloratu du, nahaztu da gero dana, eta EH Bildu nola heltzen dira Madrilen adostasun batzuetara hemen gertatzen ari den ez dakiz. Nik esan nahi dudana da, oso potentea dela hitzarmena, 3 atal oso interesgarria ditu, botatzea PPren garaiko reforma laborala eta berez langileriari zedea ekarriko dion, eta logikoa bada baita ere patronala oso keskatuta eta akordio honen kontra, udal finantziaketaren inguruan zor muga dezakela eta pandemiaren garai honetan oso interesgarria izango da hori pandemiaren ondorio sozial-ekonomikoei aurre egiteko udaletatik martxan ipini daitezkeen neurriak martxan ipinteko, eta nik baloratzen dut termino horietan estatu mailan langileriari meseda egiten dio, udalei mesede egiten die, nik uste dut onura bakarrik ekar dezakela, eta markatuko balitz alde bat edo ezberdintasun bat olako paktuak Madrilen PNVk egiten dituenean edo EH Bilduk egiten dituenean zertan datzan ezberdintasuna, nik esango nuke PNVk gutxi batzuen interesen aldeko paktuak egiten dituela Madrilen eta EH Bilduk gehiengo baten alde. Bai, bukatzeko ezberdintasunak aipatu dituzu, hauteskundeak ate joka ditugu, uztailaren 12an izango direlako Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Bada, alternatibarik EAJak planteatzen duen edo momentu honetan duen gobernuaren aurrean, posible da EAJaren hegemonia hori gatzea? Alternatiba badago eta urte luzetan eraikitzen ari gara, formulatzen ari gara, nik uste dut EH Bilduren jardunetik eta orain hauteskundeetarako egiten duen eskaintzatik argi geratzen da badagoela alternatiba, bai fondoan, hau da, zer
zertan jarri beharko ziren politika publikoak edo nun ipini beharko duten garrantzia, eta baita ere formetan, gardentasunaren ikuspegi batetik eta lanketaren ikuspegi batetik. Hori alternatiban ikustut mai gainean behin baino gehiagotan jarri dela, argi dago, nik uste dute oso lan riguroso egin duela EH Bildu orain arte, eta orain falta dana da, gizarteak horrela ulertzea baita ere, eta lan guzti hori saritzea, eta hauteskundeetan emaitza ezin hobe bat EH Bilduk eukitzea. Nik uste dute falta dana da sintonia gitarrarekin, eta nik uste dut baita ere hori ematen ari dela. Hausnarketa horiekin geratzen gara, ikusiko dugu uztailaren 12an zer gertatzen den. Julen Arzuaga, mila esker. Nahi duzuen arte.